duguna izan da langileek eukingo dute tablet bat beraien lanpostuan, non material bat behar dutenean eskariak egiteko aukera eukingo duten. Eta orduan zerbait behar duenean botoi bat sakatu eta orduan robota almazenera joango da eta eskatutakoa ekarriko dio. Proiektu horren helburua izan robotika kolaboratiboa eta mobileren arteko proiektu bat garatzea eta enpresa batean aplikatzeko aukera izatea. Eta hemen inguruko enpresa batzuek bazeukaten behar bat eta zen bere lanetan hornitzaile automatiko bat izatea. Orduan, kapasak izan gara, teknologia hauek batuz, arazo hau konpontzeko laguntzea, ez? Automatizazio eta robotikako ikasleentzat oso aproposa izan daitekela, ja gauza berri asko ikasi ditugulako, bai robotika mugikorran lehenengo pausok eman ditugu eta baita robotika kolaboratibo eta mugikorran arteko lotura hori sortu egin dugulako. Proiektu honetan, sailburutzako proiektu baten barne egon gara eta bai Maristak Durangotik, Somorrostro eta Zulaibarreko lanbide heziketako zentroek parte hartu dugu. Proiektu garatzerakoan konturatu gara oso erreza izango dela proiektu hau handitzea. Enpresa berean robot asko sar ditzakegu batera elkarlanean edo elkarrekin komunikatuta edo robot hauei beraiei kamera bat ipinita egin ditzaketen lanak asko handitzen dira.